Pausoz pauso, aurrera goaz Pasko bidean. Bizi berri eta betearen esperientzi bizi eta zabaldu nahian. Gaurko lehen kristauei begira jartzen gara, hitza entzun eta aurrera egiteko duten indarrari, beren fedearen testigantza emateko duten ausardiari. La liturgia de hoy tiene un mensaje insistente, el amor que nos tiene Dios, el amor que nos ha manifestado Cristo Jesús, el amor que hemos de tenernos los unos con los otros. Este sexto domingo de Pascua celebramos también el Día del Enfermo, con el lema Cuidémonos mutuamente. Hoy, más que nunca, los enfermos están presentes en nuestra oración. Que los cuidados y el amor de quienes les atienden les haga sentir en su enfermedad la presencia cercana y amorosa de Dios Padre. Bestalde, aurreko igandean bezala, igande honetan ere pozez eta eskeronez ospatu nahi dugu gure elkarteko neskamutiko talde baten lehen jaunartzea. También este domingo, al igual que el domingo pasado, queremos celebrar que otro grupo de niños y niñas de nuestra comunidad reciban hoy por primera vez la comunión, participando así plenamente de la mesa de la Eucaristía. Esta celebración nos llena de alegría y queremos dar gracias a Dios Padre. Beraz, az gaitezen pozez eta kantuz, Paskuaren berri ona zabalduz, jaunak egindako egun pozgarri honetan. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Ongi etorriak, batez ere gaur lehendabiziko jaunartzea egin behar dezuenok. Naia, Ales, Julen, Denis eta Libe, Igor, Aiora, Aimar, Leire eta Unax. Ongi etorriak batez ere zuek, egun batean bataiatuak izan zineten, batzuk hemen, seguraski, eta gaur horregaitikan zaudete hemen lehen jaunartzea egin behar dezue. Jesus zuen bihotzetan dago, baino gaur era berezi batean etorriko da. Bere gorputz eta odola emango dizue, bere maitasuna agertuko dizue. Eta hortan laguntzea nahi zituztegu gure otoitzarekin gaur. Zuek lasai
disfrutatu, egon adi, jainkoak esaten dizuenai, bai bere hitzaren bitartez, baino batez ere, zuen bihotzetan sentitzen dezuena. Hor dago Jesus, eta zerbait esango dizue gaur seguru. Bueno, orain, hasiko gera eukaristia prestatzen gure bataioa gogoraztuz. Gure bataio egunean bat egin genuen eraberezian Kristo piztuarekin eta berak bildu gaitu gaur bere mailan. Geure bataioa oroituz bat egin dezagun jainkoarekin. Jainko algustidunak garbi gaitzala bekatutik eta eukaristia honen bidez bere erreinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala. Amen. Aintzazeruan, aintzazeruan, aintzazeruan jaunari,
egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, hilen artetik piztu den gure jauna goresteko, gogotzu ospatzen ditugu egun posgarri hauek, egizu oroigarri horietan aitortzen duguna, bete dezagula beti geure egintzetan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan, eta gure bihotzak orain prestatzen ditugu, jainkoaren hitza entzuteko, abestuz. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Eserita, adi-adi entzuten dugu. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. Cuando iba a entrar Pedro, salió Cornelio a su encuentro y se echó a sus pies a modo de homenaje. Pero Pedro lo alzó diciendo: «Levántate, que soy un hombre como tú». Pedro tomó la palabra y dijo: «Está claro que Dios no hace distinciones, acepta al que lo teme y practica la justicia, sea de la nación que sea». Todavía estaba hablando Pedro cuando cayó el Espíritu Santo sobre todos los que escuchaban sus palabras. Al oírlos hablar en lenguas extrañas y proclamar la grandeza de Dios, los creyentes circuncisos que habían venido con Pedro se sorprendieron de que el don del Espíritu Santo se derramara también sobre los gentiles. Pedro añadió: ¿se puede negar el agua del bautismo a los que han recibido el Espíritu Santo igual que nosotros? Y mandó bautizarlos en el nombre de Jesucristo. Le rogaron que se quedara unos días con ellos. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. San Juan apostoloaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok,
Maita dezagun elkar, maitasuna jainkoagaitik baitator, eta maite duen guztia jangoikoagandik jaioa da eta ezagutzen du jainkoa. Maite ez duenak ez du ezagutzen jainkoa. Jainkoa maitasuna baita. Jainkoak digun maitasuna honetan agertu zen. Jainkoak bere seme bakarra bidali zuela lurrea. Gu haren bidez bizi gaitezen. Honetan datza maitasuna. Ez guk jainkoa maite izatean, baizik eta hark gu maite izatean, eta bere semea gure bekatuen barkamen oparitzat bidali izatean. Jaunak esana, Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, aitak ni maite izan hauen bezala, alaxe maite izan zaituztet nik zuek ere. Irauntinko nire maitasunean, nire aginduak betetzen badituzue, nire maitasunean iraungo duzue, nik ere aitaren aginduak bete ditudalako, haren maitasunean irauten dudan bezala. Hau esan dizuet, nire posa zuengan izan dezazuen, eta zuen posa bete-betea izan dadin. Hau da nire agindua. Maite dezazuela elkar, nik maite izan zaituztedan bezala. Ez du inork maitasun handiagorik bere bizia adiskideen alde ematen duenak baino. Zuek nire adiskide izango zerate, nik agindua betetzen baduzue. Aurrerantzean ez dizuet morroi deituko. Morroiak ez bai du jakiten nagusiak zer egiten duen. Zuei adiskide deitzen dizuet. Neure aitak jakinarazi didan guztia adierazi bai dizuet. Ez ninduzuen zuek aukeratu ni. Nik aukeratu zaituztedan zuek eta eginkizun hau eman dizuet. Edonon fruitu ugaria eta iraunkorra eraman dezazuela. Horrela, aitari nire izenean eskatuko diozuen guztia emango dizue. Hauxe, agintzen dizuet, maite dezazuela elkar. Jaunak esana. Entzun dugu Jesusen hitza, eta bertan esan digu Jesusek, nik aukeratu zaituztet. Bai, entzun duzue, nik aukeratu zaituztet. Hemen baldima zaudete gaur, da Jesusek aukeratu zaituztelako. Igor, Aiora, Aimar, Leire, Unax, Naia, Ales, Julen, Deniz eta Libe. Jesusek aukeratu zintuzten, bai? Egun batean hor, bataiatuak izan zinetenok hemen,
hor jarri zuten, hor zitzaizuen izena, eta Jesusek baita ere zuen izenaz deitu zizuen, eta berez seme alaba egin zintuzten. Bueno, aurreko igandeetan, egontzeate mezan, eta ikusi dugu, nola Jesusek hitz egin digun, nolakoa den berarekin dugun harremana. Horatzen baldin batzu, orain dela 2 igande, Jesusen hartzaiona, eta gugea bere ardiak. Berak ezagutzen gaitu, berak zaintzen gaitu, berak gidatzen gaitu. Bere harremana da, hartzaionak ardiekin daukan harreman hori, estua, oso maitakorra. Galtzen baldin bada ardiren bat, bire bila doa. Eta joan zen igandean, hortzen deten, ez da? Horregon zineten zuek. Joan zen igandean, entzun genuen nola Jesusek beste irudi bajarri zigun, mahatzondoaren irudia, eta esaten zigun, ni naiz mahatzondoa, zuek haienak, arramak, eta berari lotuak egon behar gea, bizitza izateko, maitasunean bizi izateko. Hori nola lortzen dugu, berari lotuta egotea. Esaten genuen, Eukaristian parte hartu igandero, ze lehen jaun hartzea da, Jesusi lotzea, baino, gero, igandero, Eukaristian jarraitzen dugu Jesusi lotuak eta bere maitasunean. Irauten dugu, betirako gure bizitzan. Eta gaur, hitz egiten digu, gaur entzun ditugun irakurgaiak hitz egin digute maitasunaz. Eta Jesusek errepikatu duen gauza ideia bada, bere maitasuna dela gure maitasunaren baino lehenagokoa. Hemen ze ikusten dezu, hemen ikuspini dugu Jesusen irudia, eta haurtxo hori, eta zer dago Jesus horre egiten? A ber. Bere bihotza ematen. Eta bere bihotzak zer adierazten digu guri? Bere maitasuna. Bere maitasuna, bere bihotza ematen digu, eta bere maitasuna ematen digu. Hori egiten du gaur zuekin, bai? Haunartzegunean. Esaten dizue, bere maitasuna ematen dizue. Bere maitasuna ematen dizue. Ze, entzun dugu irakurgaietan, Jesusek esan digu, zuek maite nauzue, nik aurretik maite izan zintuzte dalako. Bai? Hori da kristau bizitza. Guk jainkoa maite dugulako jainkoak maite gaitu? Ez, da alrebez. Berak maite gaitulako guk bera maitatu dezakegu. Bai? Zuek nor maite zaituzte mundu honetan, Jesus aparte? Nor maite zaituzte bizitza honetan asko? Gurasoek. Zuen aita eta amak. Eta nor maite izan zintuztedan aurretik? Gurasoak zuek edo zuek zuen gurasoak? Gure gurasoek guri. Zuen gurasoak zuei maite izan zituztedan, zuek beraiek maite baina aurretik. Atzo erakutsi zidaten, haur txiki bat, amaren zabelean dago oraindikan lagun baten dago aurdun, eta bidali zidan argazki bat. Eta badakizue orain atera ditezkela, argazkiak, 3 dimentziotan, emakumearen umea dagonean zabelean, ez da? Eta erakusten zidan argazki hori. Eta orduan, zuek horrela egon zinetenean, ja, zuen gurasoak, amak eta aita jakin zutenean, ja, jaio zinetela, ja, momentu hortatikan, ja, maite zintuzten, ez da? Eta beraiek maite izan zaituztelako egun urte guzti hauetan, zuek juntzeate gazten, eta orain zuek jaso dezue beraien gatik maitasun hori, eta orain zuek maite dituzue gurasoak. Bai, ez da? Maitasuna jasotzen dugunean, gero guk ere maite dugu. Ez? Eta zuek aukeratu dituzue zuen gurasoak? Bai? Zuk aukeratu zenun jaio horretik zure gurasoak? Etzenuten, guk ez dugu gure gurasoak aukeratu. Baino, nahi dezue beste gurason bat? Ez, ez da? Deno konforme ez dute zuen gurasoekin, aita eta makin? Claro que bai. Beraiek ino baino gehiago maitetzen gaituzte. Bueno, Jesusekin berdin gertatzen da. Jainkoak Jesusek maite izan gaitugu, gu bera maitatu aurretikan. Eta gainera, Jesus da jainkoa.
eta jainkoak maite gaitu, ez gu jaio ginenetikan, baizik eta askoz aurretikan. Jesus gu jaio aurretikan mundu ontara ja, bazeukan ja amestua gu jaioko ginela, gure bere buruan bazegon ja, gu sortuko ginela, eta ja maite gintuen, gu sortu aurretikan. Horrelakoa da jainkoaren maitasuna. Berak maite gaitu, eta maite gaituelako guk orain bera maite dezakegu. Hori da kristau bizitza. Askotan pentsatzen dugu kristau izatea, Jesusi jarraitzea dela. Bueno, ni Jesus ezagutzen dut, nik aukeratzen dut Jesus, eta Jesus ona delako, ni maitatzen dut, eta orduan berak maiten hau. Ez, hori ez da. Kristau bizitza da, ni konturatzen naiz, jainkoak maiten hau, eta maiten hau pila bat. Orduan ni zer egin behar dut, maiten hauenez. Maitatu. Bai Jesus eta bai gero lagun urkoa. Eta zer esan digu gaur Jesusek baitere evangelioan? Esaten digu, nik ez zaituztet morroi deitzen. Nola deitzen zaituztet nik? Nola deitzen zaituztet? Ez zeraten ere morroiak. Zu ez zeraten ere? Adizkideak. Ondo, adizkideak, lagunak. Eta zue badituzue lagunak, ez da? Eta lagun batek zer egiten du? Zuek lagunei ze gauza esaten dizkizue? Lagunak dira lagunak, zeguk esaten dizkiogu gure bihotzean daukaguna, gure sekreturen bat edo gure gauzaren bat, beste batzuei igual ez dizkiogunak esaten, ez? Bueno, Jesus da gure laguna, eta berak baitere adierazten digu bere bihotzean dagoen guztia. Eta ze esaten digu Jesusek? Azken finean esan digu gure laguna denez maitatzen gaituela. Eta hori dira lagunak. Esaten du, haiek maitatzen gaituztenak. Maitatzen gaituztenak. Zuei nork esaten dizue bizitza hontan maite zaituztela? Nork esaten dizue zuei? Maite zaituztela. Norbaitek esaten dizue? A ber. Familiak. Aitak eta amak, aitonak eta amonak. Ez? Maite zaitut. Askotan igual entzuten dezu. Oso importantea da hori entzutea. Ze zuek hori entzun dezue, hori bizi duzue, eta hori bizi eta entzuten duzuelako, orain zuek ere berdina esan dezakezue. Bueno, gaur Jesusek, zuen lagunik haundienak, ze azken finean, bera izango da betirako laguna, ze orain dituzue lagunak, igual urte batzutara ez dituzue ja, igual izango dira beste toki maten, baina Jesus beti egongo da zuekin, gaur hasten dezuen berarekin lagun harreman hori, jun behar da hobetzen, gehitzen, bueno, gaur Jesusek jaunartzean, zuen bihotzetara etortzen denean, ze esango dizue? Ze esango dizue? Ze hitz esango dizkizue? Zuen bihotzetan Jesus hartzen dezuenean. Maite zaitut. Maite zaitut. Bai? Bizitza eman arte, berak bizitza eman du gure gaitikan. Hori esan digu baita. Bizitza eman arte maite zaituzte Jesusek. Bueno, hori eskatu Jesusi. Zuen bihotza zabaldu, gero jaunartze egiten dezuenean, eta esan Jesusi, maite nauzu, nik ere maite zaitut. Eta maitatzea nahi zaitut eta ezagutzea gehiago, eta nire bihotza zuri ematea egunetik egunera. Bai? Bueno, jarraitzen dugu orain, Eukaristia. Eta zutiturikan, aitor dezagun orain gure fedea. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aita algustidun zerulurren egilea.
Sinisten dut, haren seme bakar Jesukristo, gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jeitsi eta 3. egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainko Aita Algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Zuzen diezaizkiogun gure otoitzak aitari beti gure aldeari den Kristorekin bat eginik. Elizaren alde, kristau guztien alde, eman diezagula beti fedearen, itxaropenaren eta maitasunaren testigantza bikaina bereziki unerik zeilenetan eta gehien sufritzen dutenen ondoan egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Por los enfermos y los ancianos que están sufriendo de forma especial esta pandemia, que vivan la debilidad de su cuerpo con paz y buen ánimo. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Kristok gaur jaurna hartuko duten aurren bihotzak beregana ditzan eta haien gogoak sendotu, zeruko ondasunak bila ditzaten Jesusen jarraitzaileak jarri izanez. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Por todos nosotros, unidos en esta celebración, que el Espíritu Santo nos renueve y nos haga vivir nuestra vida cristiana con fuerza y acierto. Rogamos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Jainko jauna gure bekatuengandik eta gure salbamenagatik piztua izan zen Kristogan adiskidetu gaituzu, entzun gure otoitzak eta isurigu ganegiaren espiritua, jakinduriaz beterik gure itxaropenaren berri ematen jakin dezagun Kristoren bitartez, errege bizi baida ieskor eta itzatzu gizaldi eta gizaldietan.
Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Suban hasta ti, Señor, nuestras súplicas con la ofrenda del sacrificio para que, purificados por tu bondad, nos preparemos para el sacramento de tu inmenso amor. Por Jesucristo nuestro Señor. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación glorificarte siempre, Señor, pero más que nunca exaltarte en este tiempo glorioso en que Cristo nuestra Pascua ha sido inmolado, porque demolida nuestra antigua miseria, fue reconstruido cuanto estaba derrumbado, y renovada en plenitud nuestra vida en Cristo. Por eso, con esta efusión de gozo pascual, el mundo entero se desborda de alegría. También los coros celestiales, los ángeles y los arcángeles cantan el himno de tu gloria, diciendo sin cesar: Santu, Santu, Santua, Iremus, Santu, Santu, Santua, Inen guztien jauna, zeru lurrak beterik, dauzka zure diztina. Osana, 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 Osana. Osana, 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 Ikatua da, zailu oienetan, zuren izenean, datorrena. Osana, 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 Osana. Eta orain Jesus dator aldarera, ekarri dugun ogila eta ardoa bere gorputz eta odolean bihurtzen dira. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez: Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta dunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan, Jauna, gaur lehengoz Eukaristia hartuko duten gure haur hauek, zeure familiaren mailan ogi bizi emaile eta salbamenaren kaliza hartzera deitu dituzu, egizu, azten joan daitezela etengabe zurekiko adizkidetasunean eta elizarekiko elkartasunean. Era berean, izan gogoan, Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan dugu, Teresita, eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia irits dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zeranak, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzuga, egun honetako ogila, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrunei, barkatzen dilego ezkero, ez gaitzatzuten taldia derotzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu, Jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan,
jaunaren pakea beti zuekin. Estatzen gera orain, Jesus gure bihotzetan jasotzera, hartzera. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz, Señor, zunere etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Jauna hartzeko bakoitza bere tokian zutiturik geldi daiteke. Ondoren, dirubilketa egingo da. Para comulgar, permaneceremos de pie sin movernos de nuestro lugar. A continuación se realizará la colecta.
daukagu. Orain, jaunartzea egin duten aurrak, momentu honetarako prestatu duten eskerronezko salmoa bestuko dute. Bat egin dezagun denok beraiekin jangoikoari eskerrak emanez. Los niños y niñas que acaban de hacer su primera comunión expresan su alegría y su agradecimiento con este canto de acción de gracias.
Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran, ugari itzazu gugan Pasko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera janari salbagarri honen indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Datorren igandean, mesa normala 11etan izango da. Berriz, eta 12 azken jaunartze ospakizuna ospatuko dugu. Orain, bukaeran, elizatik ateratzean, lehendabizi atzeko bankuetan daudenak aterako dira. Elizatarian dauden bolondezak gidatuko zaituzte, distantzia mantentu eta ordena jarraitu mesedez. Pilaketarik sortu ez dadin. Mila esker. Eta bedinkapen hemen aurretik zorionak zuei, jaunartze egin dezuen haurtxo guztioi, egun ederra pasa dezazuela, disfrutatu, eta baita ere zorionak guraso eta familiko guztioi. Muchísimas felicidades a los padres, abuelos, a todas las familias, y también pues mi agradecimiento pues por la labor que hacéis de acompañarles a vuestros hijos, a los nietos, pues en este camino de fe, en este camino de amistad con Jesús, con Jesucristo. Y también, pues, cómo no, agradecer también pues, a las catequistas que habéis estado con ellos durante estos 3 años, acompañándoles. Algunos sois padres, otros pues, catequistas de aquí de la parroquia. Pues muchísimas gracias también por vuestra labor, por ese esfuerzo que hacéis. Y también pues, a todos los que han hecho posible esta celebración. Muchísimas gracias. Que disfrutéis de este día. Recibimos ahora la bendición. Jainkoak bedeinkatzen gaitu, bere bezkarrekada ematen digu, eta gero bidaltzen gaitu bere berrion hori, bere maitasun hori bestei zabaltzera. Jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean,